Prentsaurreko batean parte hartzea galdegin dizuete, emazteak zireztelako. Egoitz hasita, Iruna bertso 8ko ondia. Errefuxiatu batzukin eta burua dut irikia. Talaguntzari burua upera irmo zaio atxikia. Ta haien esku jarri nahi nuke ene alegin tipia. Baina nik ez dut bilakatu nahi beste inoren manikia. Guk ere eman behar dugulan, gure iritzi partean, gauzak aldatu behar direla, aintzina doan katean, eto jarazi nahi gaituzten, gero oientzat bakea, ta okerrena da hau dela jentzat, feminista izatea. Lehen hitzetik utzia naute, hitzik ezin artikula. Lehenik iraina iruditu zait, gero bihurtu da burla. Atxikia dut ene burua, eta ezin disimula. Jakin ezean hau eskaintzea, irain handi bat dugula. Deitu gaituzte, nahi gaituzte, jende aurrean mintzatzeko, ta eskaera lehen aldian, hartu daiteke ederto, aurre ikuspen txar bat dut aldiz, eta beldurtu naiz seko, mintzarazi nahi gaituztela, nahi dutena entzuteko. Naia zuire hitzak ez dituzten nahi, behintzat horri erreparan. Zure irudia soilik nahi dute, burutik ezin ezaban. Konturatu naiz da honek berak, sortu du nigan ikara, herri honetan berdintasuna argazki bat
eta bai